Iruña Belearen epaiketan, akusazioak, hau da, Arabako diputazioak eta fiskalak deklaratu zuten 276 grafito zirela falsuak. Arrazoia sinplea zen. Grafito bakar bat falsua baldin bada, gainerako guztiak ere falsuak dira. Grafito bakoitzaren detaileak ez du garrantzirik. Denak sartu zituen zaku batian akusazioak. Aldiz, epaile andreak ez zuen hala erabaki. 276 grafito hietatik soilik falsutzat jo zituen 36. Hau da, 10-etik 9 ez dira falsuak. Konturatzen algara zer esan nahi duen horrek. Zuzenbidean bada argudio mota bat. Argudio horren izena, hizkera juridikoan, argumentum ad contrarium. Alegia, kontraargudioa. Kontraargudioa edo argumentum ad contrarium hori erabilioi da konstituzioa interpretatzeko. Eta jakina, konstituzioa interpretatzeko balio badu, areta arrazoi handiagoz balioko du sententzia bat interpretatzeko. Hala dio beste argudio mota batek, alegia argumentum a fortiori. Orduan, bi argudioiek direla medio, 240 grafitoiek falsuak ez badira, benetakoak dira juridikoki bederen. Bi arrazoiengatikan. Alde batetik, epaileak bere sententzian hitzerditxo bat ere ez duelako esan 240 grafito hoien gainean. Eta bestetik, bi posibilitate soilik daudelako. Edo falsuak dira, edo benetakoak dira. Ez dago hirugarren posibilitate bat. Beraz, 240 grafito horiek benetakoak dira. Gainera, hor dago errugabetasun presuntzioa. Eta errugabetasun presuntzioaren arabera, zalantzarik izan ezkero, 240 grafito horien gainean, akusatua errugabea da. Froga da, epaileak ez diola inolako zigorri jarri akusatuari 240 grafito horiek direla eta. Gogoratu dezagun zer jokaera hartu zuten bai Lorena López de la Callek eako politikoak eta bai Lakarra filologoak. Biak ere esan zuten delitu baten aurrean geundekela eta orduan epaileari zegokiola erabakia hartzea. Eta biak ere, beraz, uko egin zioten debate zientifikoari eta froga analitikoak egiteari. Orduan, bai Lorenak eta bai Lakarrak onartu beharko dute, osotoro onartu ere epailearen erabakia, etikoki bederen. Aldiz, akusatuak errekursua jar dezake ados ez dagoen zatiarekin, eta halaxe egin dute. Beraz, bide judiziala Lorenak eta Lakarrak hasitakoa, aurrera jarraitzen du. Benetakotzat hartu ditzakegun 240 grafito horietan, badator nahikoa informazio aberatsa, bai euskararen gainean, bai kristautasunaren gainean, bai latinaren gainean, bai mitologiaren gainean, eta bar. Eta informazio horren arabera, hankaz gora gelditu dira zenbait teoria. Adibidez, Almagro eta Kanto ikerlarien teoria. Teoria horren arabera, kristautasuna Euskal Herrian etzan zartu 10. mendera arte. Badira 6 grafito gutxienez kristauak eta teorikoiek esan baino 700 urte lehenagokoak. Una historia de Baskonia telebista sailekoek diote, euskara
Hego Euskal Herrian sartu zela erromatarrak baina beranduago. Badira 6 grafito euskarazkoak Iruña Beleian, alegia hegoaldea. Joakin Gorrotxategi eta kanto akademikoek diote J letra hasi zela erabiltzen 15. mendean. Badira Iruña Beleian 3 grafito J letrarekin. Alegia teorikoiek esan baino 1000 urte lehenagokoak. Grezia eta Erromako mitologian badira 2 pertsonaia, Ankises eta Eneas. Isabel Velázquez katedradunak dio Iruña Beleiaren garaian Ankises ez zela idazten Q letrarekin eta Eneas Aeneas idazten zala. Badira 2 grafito Ankises Q letrarekin eta Eneas hasieran E letra soilik duela. Joakin Gorrotxategi batzordekideak dio Iruña Beleiaren garaian euskerak ez zuela Z letra erabiltzen idatzien. Badira 3 grafito Z letrarekin. Gaur egun lore bat esaten dugu, baina oso lore polita da. Eta berdin arrain bat eta arraina jandet. Gorrotxategi eta Lakarra hizkuntzalariek diote hitzaren bukaerako A hori erromatarrak baino gerozikakoa dela. Ta orduan Iruña Beleia hiri erromatarrean polita eta arraina azaltzea dela beba Coca-Cola jartzea bezala. Epaile Andreak ez du edari markarek ikusi grafito horretan eta ontzat eman du grafito hori. Behar bada, eta behar badarik gabe, Coca-Colaren konparazio hori ez delako argudio juridikoa, baizik eta baliabide erretoriko bat. Besterik ez, baina nahi bada ahaztu dezagun argumentunak kontrariuna eta ahaztu dezagun errugabetasun presuntzioa eta eman dezagun gustora eman ere, zenbaitek dioen bezala 240 grafitoiek ez direla ez faltsuak, baina ez da ere benetakoak ere, eta erdibidean daudela ez zerurako eta ez lurrerako limbo batian. Limbo batian badaude, areta arrazoia handiagoz, heldu beharko zaio debate zientifikoari eta froga analitikoak egiteari. Behar adina egin ere. Alemanian, Berlin hiriburuan bada museo bat, Nefertiti, Egiptoko erreginaren bustoa gordetzen duena. Baina 2009 urtean, Sterling kazetariak zabaldu zuen teoria bat esanez, busto hori faltsua zela. Eta egunkari gehienek egi berdaderotzat hartu zuten Sterlingen teoria hori. Museoak zer egin zuen? Froga analitikoak egin, eta froga analitikoak erakutsi zuten, busto horrek 3000 urte baino gehiago dituela. Sterling teorikoak bere egoskorkerian jarraitzen du, eta museoak esan du, froga analitiko gehiago egiten jarraituko duela. Iruña Beleian ere azaldu dira 2 grafito Nefertiti izenarekin, eta akusazioaren teorikoek diote faltsuak direla. Eta, karo, epaileak esan du ez ditu faltsutzat jo, orduan horiek ere zenbaiten ustez limbo batian egongo dira. Orduan, badago o ez dago arrazoirik froga analitikoak egiteko. Zergatik halako beldurra froga analitikoak egiteko?